Non? Hake hoien da gota ja. Ez da hake hoien. Martxeko. Ni jobani guane txaldea justu isto. Bueno, lasai, bestela, Ana. Ez. Kantatu gordo. Bai. Adorator mutiletxera, gaztaina ximela jatera, gabon gaua ospatutzeko, aitaren damaren onduan, ikusiko dekaita barrezka, amaren pozatxe ginez, eragio mutil aurreko dan bolinori, gaztainak erreak dira, txipli txaplapu, gabon gaua pozik igaro, daigun, eragio mutil aurreko dan bolinori, gaztainak erreak dira, txipli txaplapun, gabon gaua pozik igaro, daigun. Hasta dirik etorri bako izan. Argazkitik atako duzu. Zugin, Hola, gutxita, bainez, gehiago dorozien, no? Bueno, kantiak etorri da. Hamaik amabi urteko hola bost bat. Eta gero beste laukot, etorriak. Lehenbitzen ez lengutik koskorra zen bi, gero beste bi. Trakatan, Txebe, mauz bat ez urrat jo, zein da zer? Ander, Egunon, baserri zabetzatela, gaurko nian. lehen urtean juntatzeko asmoa izan genuen, azkenian etzan atea lan eguna tokatu zela eta atzien gatu, eta batzuk kotxian atea ziren, da aurten azkenian lan bat atokatu zela eta kantatzen ateatzi erabaki du, eta tratoria hartu etxetikan, da goiziatu beha, ontza sozidean, ameketako egin, da hanbertako baserritik hasi garritikan. Buruntza aldea juntzateaton. Buruntzatik ez dut pasa. Mizpiratik gora jo beha, eta hemen kampusatutik bera hor muina hori, garra hori, eta baltzuketat hartu txeu. Oain lanbroa juteko asmoa deu, lanbroan trago bat hartu eta handikan etxarri aldean. Indarrak hartuta? Han etxarrin berriz igual gehatu, eta kapigaz hartu tratorian, da antzeo ze bazkaldu eta handikan amane jo, eta gero amanetikan Sanestanen bukatzeko asmoak hau. Sanestanen amaikitakoa, merienda eskatu deu, eta amerienda dut eta behitzat laun artian eguna pasa. Guk asko ez dugu eskatzen. Gu diru eta jendia ditzen bezala, gu baserretan gatu eta amaikitakoa oso ze jateko motiko ondo eta eskerrak eta aurrea. Eta baserretan da zemuzko jarrera edo? Jendiak guztu hartzei, nire baserrikoanak eta normalian jende oso gutxi jotzek eta hola tratorian da jende jotzenen kuarrila eta gehien bat ondo guztu hartzea. Askotan jotzea daizki kantatzea eta ikustekela, etzeudekela jute joena, gaur egon ja kantatzea, ateatzeko humoria. Gure lehone Santaean da ateatze ginen, da Santaean da guztua. Otxura, betiko otxura ateatzea. Gaur egun jendia interesatzea da, dirua eta gu azkenako kuarreian jutatutan nahian bezala kantatzen, ondo pasa eta hoi da gau. Eskerrik asko, Ander, sei kuarreila kantatzea. Zaboiak ere baitu arrautza txugakin, bilar meriendatzeko botella duakin. Uletzero buru ondia, etxedimentu zantzia, partaratxea edan omendu, amarraruko zaria. Aiude tripautia, tralalalaila, aiude tripautia, tralalalaila. Olentzero, begi horri, nuna rapatu dek, arrai hori.
Abenduko amaiketan, abendua poztu gaitezen gaurko gauarekin, gure Jesusonaren etorrerarekin. Abai! Poztu gaitezen gaurko gauarekin, gure Jesusonaren etorrerarekin. Abai!